Maria Bainoaren sistemaren azalpena emateko ordu iritsi da. Honetarako, komentatzeko, sistema edo teknika honek 2000 txoine, 2250 urte ditula gutxinez. Keno eta zazpi, biderro lau... Ez, holaxe, 2250 hor, inguru hortan. Hau da, kristaurreko 352 urterantz atzeinez, topatuko gineke Maria alkimistarekin, Maria Alejandriakoa, Maria Hebrearra, Maria profetisa, Maria, izen edo deitura ugari ditu, pertsona berak, hartzen dena historiako lehen emakume alkimistatzat. Nik uste hemen dela ere bai idatzik daudelako horren ingurun. Auskalo garai hartan gehiago ongo zila pentsatzen eta pentsatu nahi nuke edo aurretik ere bai. Gauze da berak utzi zula olako gauze handi bat, gaur egun handiken ibiltzen duna, sukaldaritzara ekarri zena eta da sistema hau. Uren gainen, beste ontzi bai jarri eta temperatura horrekin barrukoa urtzeko edo temperatura hori kontrolatzeko olako sistema praktiko bat edo eta segatik armatu zuen hori Mariak, jaion, Gustatzen zaizu nik galdera hori egin izana? Bai, alkimia zer da? Noiz baita entzun izan dezu alkimia? Metalen bat urrea, ez? Urrea nahi zuten, ez? Hori izan da, helburu edo, esan izan da beti, horren atzetik joan izan diela, alkimistak batzuk igual bilatuko zuela. Ez dakit, hori fikzioa izan daiteke, baina bai. Azken finen, alkimia garai baten zen batipat zientzia landu bat edo zehaztu bat, non elementu propietatek aztertzen ziren eta aldi beren materialak beste materia baten bihurtzeko edo horren helburukin lan egiten zuen. Eta, nik uste hor, aleazioak eta ez dakit, Hortik, hola dijoan, baino bai. Metalakin eta lanek ez bai. Baina galdera, zegatik asmatu zuen Maria baino, ze arazo zeukaten? zeukaten? Hasieratik, esan dut. Azken finen metal hauek urtzeko garaien edo zaila izaten zen zuzenakin kontrolatzea denbora edo temperatura bat. Denbora berdina izatea, hori da, zuk imaginatu, hemen da hola, baten bakarrik. Hemen bakarrik daukiela, ez dakit, esateko, bota metal bat. Bota metal bat, zein metal dau hemen? Zilarra, zilarra. Orduan, zuzenakin azken finen denbora hori igual pasatzen zaigu edo temperatura ere bai, orduan, Mariak asmatuzuna zen harrie eta area berotu, ontzi bat jarri, honen barrun ure, beste ontzi bat gainen, eta hor behar zituen material edo metaloik, eta hola kontrolatzen. Beti temperatura berdina mantentzen zuen, ez? Hoi da, eta gero sukaldaritzara ekarri zen, eta beto gaur egun txorienen oandikene txokolatea hola xebe urtzeu. Mikroin labea baino netzako hobea da. Hobea, askoz hobea. Honek ez dizo... Esaten, zikindu behar dozula zerbait, baina ez azkenean egin behar dozuna lapiko bat urez bete, gero ustuta, listo. Katilu bat berdin zikinduko zu, mikroin labean, ero Maria baino. Baina, gauzea mikroin laben jomarra zalat potentzia eta denbora neurtzen. Hau da, Maria... Txokolaterako bintzat ez du balio. Alkimiarako ez du balio. Bertan nahi baldin baduzue urrea, ez dakit nola, ez da izen materialek, ez da funtzionatzen. Ez gehien metal basartzen bazu mikroin labean, normalean, polita izaten dira txispak eta hori, holan gero efektuak eta itxeko, baina, ez da pasatzen ezer, Hemen, txorienen egin izan da, ni enuen ezagutu, baina GoPro bat mikroin labean sartzea, eta antza, ez zaio gustatzen gehiagi GoProari, kamerari ez zaio gustatzen mikroin labea, ez da ere, gehiagi berotzen omendu, ero. Telefono bat ez da sartu zan baita, ez, Alberto? Eta telefonoa izitzaion gustatu ez da, ere? Bueno, haizu, zen ez esatea, mikroin labean nun batxe ez da nola nahiko, zera? Olako sumendi baten ez zen noiz batxe GoPro bat edo... Erori eta barruko memoria erori, lortu zuten. Ordu naiz esaten mikroin labea sumendi bat baino... Askoz bortitxago da. Nik katxiz. Bai. Nik ez du probatu, oraindik ez du sartu hanka ez mikroin labean, ez sumendi batean. Hanka, eta atean nola itxiko zenuke melon. Hor txiste txarra bada, zautzen ez du zuen antzak. Baizu ez gertatzen den arrautza bat sartzen duzuenean mikroin labean? La jende ez da, lertu iten da, ez da izer. Ez, beste harrapatzen duzu latearekin. Baina, hau da txiste... Txorieneko zerrendan jarri aldu zuen izan eskero. Eskerrak amaieran gauden eta... Bai.